Kaixo, Kaixo, zer moduz? zer modu oso ondo, eta zu? Ni ere bai, oso ondo. Oso ondo, oso ondo. Mikel, nire izena Tony da, ni Chicagoko naiz, ni Chicagon bizi naiz orain. Eta ni euskaraz pixka bat hitz egiten dut. Bai, bai. Mhm. Eta zure izena zer da? Nire izena Mikel da, eta Mikel nik da. euskeraz pixka bat Aha. baino gehiago hitz egiten dut. Oso ondo, oso ondo. Eta euskal herriko zara, ezta? O Bai, nongoa bai. zara orain? Nongoa zara? Euskal Herrikoa naiz, bai. Ok, oso ondo, oso. Eta non bizi zara orain? Zu euskal herrian bizi zara orain? Bai, orain Euskal Herrian bizi naiz, bai. Oso ondo, oso ondo. Ok, euskaraz hitz egiten duzu, ez? Bai. Alright. Zuk ere, bai. Alright. Ni Zuk ere, bai. euskaraz pixka bat hitz egiten dut, but zu euskaraz asko hitz egiten duzu, ezta? Beharko, bai. Euskara da zure ama hizkuntza. Bai. Okay, oso ondo, oso ondo. Alright. Zu gaztelaniaz hitz egiten duzu, ezta? Ingelesaz, alemanes, portugesez, errusieraz hitz egiten duzu? Bai, pixka bat, bai. Pixka bat? Bai, pixka bat, bai. Hold on. Oso ondo. Alright. Japonieraz hitz egiten duzu? Gutxi. Okay. Alright. Oso ondo. Mikel, ni Wisconsin, Estados Unidos en jaio nintzen. Non jaio zinen? Ni Donostian. Donostian. nintzen. Okay. Okay. Ez naiz euskal herrian egon. Nire emaztea Mexikoa da horrela ikasi nuen gaztelania. Mexikokoa da. Mexikoa da. Mexikokoa. Mexikokoa da. Bai. Ni Euskal Herrikoa naiz, zure emaztea Mexikokoa da. Nire emaztea Mexikokoa da. Horrela ikasi nuen gaztelania. Eta portugesa? Portugues Brasil on egon naiz. Brasil on egon naiz. Brasil on egon zara? Ez naiz oraindik Brasilen egon, baino Brasilgo jende asko ezagutzen dut. Oso ondo. Mexikon egon zara? Ez naiz Mexikon ego. Italia on egon zara. Greece on egon zara. Un video. Bai, Grezian egon naiz, Italian ere askotan egon, askotan, 3 aldiz egon naiz. Eta uda honetan Kroaziara joango naiz. Croatia, okay. Oso ondo. All right. Anyway, that's what I have from Basque now. It's that's way more than what I've got for Arabic. I haven't done anything. No, really. for sure. How much work have you put into Basque? Because that was what, like 2 or 3 minutes that we were speaking, and you were just speaking just fine. Well, believe it or not, that's maybe 30 minutes of Basque. I'll show you how, though. I mean, you saw I was looking at something, right? Yeah. So, I'll show you, but it's a short amount of time, just to create the matrix, and then I'm able to just look at it and go, beep, beep, you know how I do. Yeah.